Gaurkoan Arrasateko musikari handi badauku gurekin Galdegazten. Bateria joria da bera, guazen gehiago ezauketara. Zenbat aldiz abestu dantzatu duzu Aldapan Gora kantua? Askotan, ezta? Bada, besteak beste, hit honi bateria doinuak jarri dizkion Arrasatearra izango dugu saioan gonbidatu. Peru, Altuve. Gaztetan perkusioan murgildu, Garrasi taldean lehen pausuak eman, eta 2014an lagun artean Bilbon sortutako untza taldeko partaide da Altuve. Depotes taldeko kide ere izan da, argi dago musika zainetan daramala. Adi, Peru artista, baina baita bere aita ere, rip talde ezagunaren logoaren egilea da eta ikasketa prozesu moduan hartu izan du gure gonbidatuak untza taldearekin egindako ibilbidea. Pasaden otsailaren 23an arrakastatsua izan den ibilbideari amaiera emango diotela iragarri zuen gainerako taldeko kideekin batera. Datorren urteko otsailaren 3an izango da hori. Ordura arte baina trikiti, pop eta eskadoinuak oinarri dituen taldeak erritmo bizian jarraituko du plazaz plaza kontzertuekin guztiok gozarazten. Jakin badakigu kontzertu ostean parrandatxoren bat edo beste ere egiten duela Altuek. Parrandazalea ere bada eta gure gonbidatua. Peru, lasai, baita gu ere. Noiz, denok parrandatxo bat? Gure aurkezle Imanol Beroki ere oso parrandazalea da. Bentsa, parranda dantza pausu propioa ere badu. Platoan erakusteko prest, Imanol? Prest daudenak Urtzebarri eskolako ikasleak dira Peruren inguruko sekretu guztiak argitara ateratzeko gogotsu daude eta bateria alboan eduki edo ez, Aldapan Gora eginda edo ez, ozen entzun daitezela burrun badoinuak platoan. Peru Altuve, ongi etorri Galdegaztera. Aupa, Peru. Ze moduz? Oso ondo. Bueno, ikusi dugu zeure bideo deskripzio txiki hau, gaurkoen Galdegazten, Aretxabaletako Kurtzebarri ikastetxeko ikasleak ditugu gurekin, Lucia, Jokin eta Uxu etorri dira gurera, eta bueno, zeure gehiago bezauketako galderak itxera etorri die. Beraz, gure zuen nien. Noiz eta zergatik hasi zinen musikan? Aspaldi, egizezan oso gaztetatik hasi nintzen musika munduan Arrasateko musikali esker, eta zergaitik, nik uste dut apur bat, umetan ez, aukeratu inbiozula zerbait egiteko, eskolatik kanpo zerbait ekintzaren bat, eta apur bat gurasuak bideratuta, musika mundura eraman ninduen apur bat, ez dakit, nire aukera edo familiaren erabaki izan zen, baina bai, hortik. Zein izan zen txikitan entzun zenuen musika bateria jotzeko inspiratu zintuena? Jode, nire txian punka oso presente onda beti, eta beti eukidugu, ez, rip, eta, garai horretako Arrasateko beste talde asko eta Euskal Herriko beste talde askon presentzia, baina bai egisa niko ondartu bihot, ni bateixa hasi nintzenean, Kenzazpi taldea entzuten hasi nintzela jote, eta joten nabela goratzen dugela bat neukela, etxian bateixa batekin, eta Kenzazpin diskuen gainetik joten nabela bateria, orduan esan geike Kenzazpi izan dela. Alakotan Kenzazpi patu duzu, eta inaute lorri eta begira egongo ginen danok, zeu aldiz, atzeko baterixi. Ni baterixi, beti izan az apur bat Kenzazpin lana eta inauten bera lanan zalia ez, baina gisa da, momentu horretan, eta gaur egun bebai, baina momentu horretan baterixan fijatzen nintzela, eta baterixan, baina talde osuak itxen zauen gauzetan eta diskuetan, eta gisa da, horren musika apreziau eta entzun eta horren zaletua morratu izan zela beti bai. Musika ikasten hasi zinenean argi zenuen bateria joko zenuela? Nik uste umetatik eukidotela tamborrekin zeo zerrez, badaukat argazkixak ni umetan tamborrekin eta argi ez zara arrasate musikalera ez, umetan sartzen esaten ni baterixa eta baterixa karrera bat ingot eta ez. Baina, bai neuken perkusiora eta bideratuta apurua nire guztuak eta nire praktikak eta bai. Nik uste dut umetatik ikuste jatela apurua, tambor munduan ibiliko dintzela jota gurria. Bateriaz gain beste instrumenturik jotzen aldozu? Esan nahi dut, txapurrera bitzen dut apur bat egiz esan, gaztetatik gitarra nire kontu ikasi dut. Oin pianuan nabil apur bat murgiltzen, baina, egiz esan nintzatero duko jo itxen dutela esatera errespetuagatik, piano joliei eta gitar joliei, baina, txapurratzen dut, zer, bai.
Euskal Herritik kanpoko talde bateko partaide izateko aukera izango bazenu, zein talde egongo zinan? Euskal Herritik kanpo... Jode, ez nuke jakingo esaten ez. Egisa epokak eta lekuak eta musika generoak da zela munduan, historia osoan ziar. Ni bai oin ikasten nabielako eta probat bai guztauko jaten ez dakit talde bat, ez dut erantzungo igual olan galdera bere horretan, ez da? Baina bai guztauko jaten, igual 50-50 garren hamarkadako estatu batuetara joan eta bertan sortu ziren talde eta kaleko musika estilo desberdinetako parteide izatea guztauko jaten ikusteko apurra bai. Gaur egun zergatik daukaguna, ez? Apur bat handik datorrela. Eta zergatik untza izena? Taldekide baten kulpa. Egisa da, ez geneukala oso argi zea izen jarri. Ez da izan oso planifikaua untzaren sorrera, joan ginen sortzen, zatorren moduan zatorrela, eta taldekide batek horma batera begiratu, eta untza ikusi zabenean, esan zen, ideia hona izan alda untza, ez? Politxa da. Eta hola izan zen. Ez da, euki beste munduko historiarik. Untzak, ibilbide luz.